Jaunaren maitasunaz dago lurra betea, jaunak bere hitzaz egin du hortzia. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Eta horriak denoi, Paskoaldiko laugarren igande honta, jarri gaitezen gure hartzaionaren eskuetan. Gu hartaldea gara, ardia gara, gure hartzaiona Jesus gure jauna da, esku honetan gaude. Jarri gaitezen, jarri ditzagun gure ahultasunak, pekatuak, bere eskuetan. Jesus jauna, zure ardiak ezagutzen dituzun hartzaiona, erruki jauna. Jesus jauna, ardi galduaren bila etxigabe zabiltzana, Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziko larre gurietara eramaten gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Haintza zeruetan jangoikoari, tapakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santoarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, eraman gaitzazu zeruko pozetan partaide izatera, fededunen hartaldea palau heldadin, beraren hartzaia, eriotza garaiturik, iritsi den ospera, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Pentekoste egunean Pedrok 11 apostoluen artean zutik, ahotsa indartuz, honela hitz egin zuen. Israel etxe guztia jakin beza ziur, zuek gurutziltzatu zenuten Jesus, hau, jangoikoak jaun eta Kristo egin duela. Hitz hauek bihotza ukitu zieten, eta honela esan zieten Pedrori, eta beste apostoluei. Zenideok, zer egin behar dugu? Pedrok erantzun, bihotz berri zaitezte, eta bataiatu guztio Jesukristoren izenean. Zuen bekatuen barkamenerako eta Espiritu Santua hartuko duzue. Izan ere, zuentzat da agintaritza, eta zuen seme alabentzat, eta jaunak, gure jangoikoak deitu ditzaken guztientzat, urrutikoak badira ere. Hitz hauekin eta beste hitz askorekin behartzen zituen eta harrenka eskatzen zien esanez. Salbaitzazue zeuron buruak izaldi galdu honengatik. Haren hitza onartu zutenak bataiatu egin ziren, eta egun hartan 3.000 lagun bildu zitzaizkien. Jaunak, esana? Eskerrak zuri. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Larre guztietan etzan erazten nau. Atzedenerako iturria narama, eta birbizten dit barrena. Banarama idezior zuzenetatik, bere izenagatik. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Ibar ilunetan banabil ere, ez nago gaitz beldur. Zu nerekin bai zaude, zure zigorra eta makila hauek dira nere poza.
Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Atontzen didazu maia, etzaiak dauzkadala begira, olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dago nere edontzia. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Zoriona eta grazia ditut aldean, nere bizi guztiko egunetan, eta jaunaren etxean naiz biziko, luzaroen luzaro. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. San Pedro apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, hon egiteagatik nekea jasaten badituzue, eramanpenez, gauza ederra egiten duzue jangoikoren begietan. Hortara deituak izan baizerate. Izan ere, Kristo berak ere nekea jasan zituen zuengatik, bere urratzei jarraitzeko eredua zuei utzirik. Ez zuen egin pekaturik, ez zuten aurkitu haren ahotan gezurrik. Gaizki esakaz erabiltzenean, ez zien gaizki esanez erantzuten. Ez zien zemarik egiten nekaldian, nere burua utzirik epaile zuzenaren eskutan. Gure pekatuak bere bizkarrean abe gainera zituen eraman. Gure pekaturako hilik, santutasunerako bizi gaitezen. Haren zauriek sendatu gaituzte, ardi galduek bezala zebiltzaten, baina orain zuen hartzai eta gozain gana bihurtu zerate. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Ni naiz hartzaiona dio jaunak, ezagutzen ditut nere ardiak eta nereek ezagutzen naute ni. Aleluia, aleluia. Aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien farisearrei. Egiaz diozuet, artegira atetik sartu beharrean, beste nunbaitetik sartzen dena, lapurra da, eta harrapatzailea. Atetik sartzen dena da ardien hartzaina. Honi iriki egiten dio atezaiak, eta ardiek aditzen dute haren ahotsa. Bakoitzari bere izenez deitzen dio, eta kanpora ateratzen ditu. Bere ardi guztiak atera ondoren, haien aurretik joaten da, eta ardiek jarraitu egiten diote. Ezagutzen bai dute haren ahotsa. Arrotzari ordea ez diote jarraituko, iez egingo diote. Arrotsen deia ez bai dute ezagutzen. Jesusek parabola hau esan zien, baina haiek ez zioten antzeman zer esan nahi zien. Beraz, berriro honela esan zien Jesusek. Egiaz diozuet, ni naiz ardien atea. Lehen etorri ziren guztiak lapurra ziren eta harrapatzaileak, eta ardiek ez zieten entzun. Ni atea naiz. Nigandik sartzen dena zabalduko da. Sartuko da eta aterako, eta aurkituko du jatekoa. Lapurra ez dator oztu hil eta ondatzera baizik. Ni berriz, bizia izan dezaten eta ugari izan dezaten etorria naiz. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
Egun hauetan, Paskoaldian, jaio berria den Elizaren bizitza nolakoa zen ikusten ari gara. Ikusten ari gara nolakoa dan Espiritu Santuaz beterik daukan Eliza honen, kristau hauen bizitza. Nola da? Nola bizitzen da Espiritu Santuaren arabera? Hemen ikusten dugu. Gu gerturatzen ari gara Pentekostes egunea. Maiatzaren 31 ospatuko dugu. Baina ja, liturgiak, lehenengo irakurgaiak, apostolen eginak, erakusten ari digu nola dan bizitza hau Espiritu Santuaren arabera. San Pablok herriari hitz egiten dio. Hitz egiten dio, eta San Pedro barkatu, eta San Pedroren hitz hauek entzutean, herriak barrutik ikututa gelditu zen. Honela esaten du. Hitz hauek bihotza ukitu zieten, eta honela esan zieten Pedrori eta beste apostoluei, senideok, zer egin behar dugu. Denok badaukagu gure barreneko leku bat, bakarrik jangoikoa eta gu geu sartu gaitezkena. Leku hortan, San Pedro apostoluaren hitzek leku hortan zauritu zieten bere entzulei, zauritu zentzu honean, ukituta gelditu ziren. Zein barra dauke, gu baita nahi deu Espiritu Santua, baita nahi deu bizi berrioi zue daukezuena, zer egin beharra daukeu? Zer egin behar da Espiritu Santua jasotzeko? Zer egin behar da? Pedrok argi eta garbi erantzungo diete. Bihotz berritu. Bihotz berritu. Bihotz berri zaitezte eta bataiatu zuen pekatuen barkamenerako. Gure pekatuak transparentziaz eta modu sinplean Jesusen aurrean jartzen ditugunean, hori da kondizioa Espiritu Santua bizi berria jasotzeko. Evangelioan entzun dugu, Jesus dela hartzaiona eta baita atea. Espiritu Santua jasotzeko atea zein da, gure hartzaiona, Jesus. Askotan entzuten dugu Jesus hartzaiona dela, baina gutxitan atea dela. Jesus atea da. Apokalipsi liburuan irudi eder bat dau, hau esplikatzen dona. Jesusek hitz egiten du, eta honela esaten du, ni atean nago eta jo egiten dut, atea jotzen dut. Irikitzen baduzu, sartuko naiz. Badago, gure jangoikoarekin dugun erlazioan, badago zeo zer jangoikoren eskuetan dagoela, bere grazia Espiritu Santua. Baina, badago beste gauza bat, gure esku dagoena, atea irikitzea, baiet esatea, doai horri. Eta guk atea irikitzen ez baldin badugu, guk gure ahultasunak eta guk geran guztia Jesusi ematen ez baldin badiogu, orduan atea barrutik irekitzen da, beti. Atea irekitzea edo ez irekitzea, atetik sartzea edo atetik ez sartzea, Jesus den atetik sartzea edo ez sartzea. Askotan, bide azkarrena normalean, atetik sartzea izaten da. Gu askotan ez geha atetik sartzen, ez du bide azkarrena aukeratzen. Askotan gure pentsamenduak ez dia linealak, ez dia zuzenak. Salbuespenen arabera mugitzen gara, edo kasu komplikatuen arabera, edo gure konportamentua askotan justifikatzen dugu, pentsatzeko modu komplikatu baten arabera. Zuzenak ez dien pentsamenduak, linealak ez dienak, sinpleak ez dienak, normalean, ez datoz Espiritu Santutik. Jesusen ahotsa egia dana, Jesusen ahotsa garbia da, zuzena da. Hartzaionen ahotsa ez da violentoa, ez da inposatzen inor. Hartzaionek ez du makila indarraz erabiltzen.
bere ardiak elkartzeko ahotsa erabiltzen du. Nola salbatzen ditu hartzaionak bere ardiak inposatzen? Ez. Bere ahotsaren bidez. Gauza bat gertatzen da. Zoragarria da, sentitzen dezunen, Jesusek zuri deitzen dizula. Ez kristauei, orokorrean, baizik eta zuri pertsonalki, eta izenez deitzen dizuna. Kristau, Espiritu Santuaren doaia esplikatzeko nik uste adibide eder bat badagola. Noiz iten do haur batek bere lehenengo irrifarrea, haur txiki batek. Nola heltzen da haur txiki bat, jaio berri bat, irrifarre bat egitea, bere lehenengo irrifarrea. Ustet, momentu hori gurasoek ez dutela inoiz ahaztuko bere haurtxoak lehen aldiz farre egiten duenean. Nola heltzen da irrifarroi egitea? Oso simplea, aurrena bere amak edo bere aitak irrifarre egingo dio, eta orduan mutil horrek edo neska horrek irrifar batekin erantzungo dio, irrifar zoragarri batekin. Kristau bizitzan berdin da, berdin. Aurrena jangoikoa gugatik iten dona da, jangoikoaren doaia dago, jangoikoaren grazia dago, eta guk atea iriki dezakegu, edo ez jangoikoaren grazia horri erantzun dizaiokegu, edo ez diogu erantzuten. Bera, kristau bizitza, Jesusek esaten du, ni ez naiz lapurra, ni hartzaiona naiz. Lapurrak beste batzuk dira. Askotan, agian, ulertu izan dugu kristautasuna, Jesus lapur bat, edo jangoikoa lapur bat izango balitz bezala. Hau da, jangoikoak, kristau izatea, pixu bat bezala. Pixu bat. Gauza eder asko ezin ditzaket egin, gauzak eskatzen ezkiz jangoikoak, pixu bat bezala. Jangoikoa lapur bat izango balitz bezala. Jesusek esaten digu, ni ez naiz lapurra. Ez, ni hartzaiona naiz. Eta hartzaionek bere doaiez bete nahi gaitu. Ni bizia izan dezaten etorri naiz, eta bizia ugaria izan dezaten. Eskadi ezaiogun jangoikoari, Pentekostes eguna gerturatzen dein inean, Espiritu Santuaren grazia. Gure bizia, modu berrian, Jesus bezala, Jesusek bezala bizitzeko grazia. Ontako kondizio bakarra dago, esan digu San Pedrok, humiltasuna. Jangoikoren aurrean, gure egian jartzea. Ondela izan bedi. Sinisten dut Jainko Aita Alguztiduna, zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitet sortu, eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainko Aita Alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Bazko pozetan gaudelarik, egin diezaiogun otoitz sutsuki jaingoikoari, bere seme maitearen eskariak eta erreguak entzun zituen bezala, ontza tardezan gure deia pala ere. Gotzainek, apaizek eta diakonoek zintzo zain dezaten bere eskuetan jarria izan den hartaldea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde,
Jaunak alai ditzala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak eta ebangelioaren bidez poztu dizala herri guztiak. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixoek, behartsuak eta sufritzen duten guztiok Kristo piztuerengan aurki ditzaten argia eta itxaropena. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, jainkoak sendo gaitzala fedean, eta eman diezaigula guztioi beti hon egiteko laguntza. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Piztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zu badakizu hemen gaudenon bizitza, behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu, bededunon asmoak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna zerolurren jangoikoa. Zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerolurren jangoikoa. Zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, Pasko misterio honengatik. Egizu, etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezagula beti ereko poza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure zirituarekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldiontan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingere guztiak ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, mundu honetatik zeuregana eraman dituzun zeure zerbitzare hauek. Luis, Zubia Zaldua familiako zendiak, Sebastian eta Marije. Heriotzean, zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoak jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.
eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maida deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat asendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren piztu da hartzaiona, bere bizia ardiengatik eman zuena, eta bere artaldeagatik hil nahi izan zuena. Aleluia. Haunartzeko aukerarik ez duzuen entzako, komunio espirituala egingo dugu elkarrekin. Sinisten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egia sartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Hartzaiona, zaindu maitasunez zure hartaldea, eta eraman betiko larre gurietara, zeure semearen odol baliotsuaz, salbatu dituzun ardiak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Igande ona izan guztiok,
Gaur egualdi zoragarria daukagu, eta gainera pixkat paseoan edo kirol egiteko ateratzeko aukerarekin, beraz, egun zoragarria izan ezazuela. Eta bihar, astelena, maiatzaren 4ean, Harritokitako Ama Birjinaren 80. urte hurrena ospatuko dugu, oroatzarena, noski. Hemen ospatuko dugu, modu berezian, ez imaginatuko genuken bezala, baina, etxeetara eramango dugu Harritokitako Amaren festa hau, arratsaldeko 7:00 izango da, bihar arte. Jauna zuekin. Bere semearen piztuera salbatu eta bere seme-alaba egin zaituzten jainkoak, poztu zaitzatela bere bedeinkapenaz. Amen. Bere erospenaz egiazko askatasuna lortu dizuen Kristok, eman diezazuela betiko oinordekotza. Amen. Zuen sinismena aitortuz, bataioan Kristorekin piztu zaretenok, orain zintzo bizi izanez, lor dezazuela zeruan, harekin bat egitea. Amen. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabal ezazue jaun berpiztuaren poza, zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain da gure heriotzeko orduan. Amen.